Kerman eta magnetismoa. Hau, Barrot, kaferik nahi, niko bidatuko zaitut. Estimatzen dizut, ze makina horrek ez ditu nire txamponak nahi. Ez da gira izango, utzi niri proba egin detzadala. Hala, nireak ere ez ditu hartzen. Zein gertatzen zaio, ni banengo enbani. Eta nire saldu gabe, Kerman. Ara, utzi beste txampon batekin proba egiten. Batzuetan beste txampon bat sartzea nahikoa izaten da. Ja, funtziona dezala espero dut. Baita nik ere goziak morratzen nago. Hala, oraingoan ere ez. Ruth tabernara joan gaitezen ordua da. Oi, hori entzun nahi nuen, bai, kaputxino bat eskatuko den, bat txokolatuko. Barkatu, kasio, ez? Barte. Ikusi duzu? Neska horrek kafe baten dio, zer dio zer egingo dugu. Kerman gure txamponak ez ditu nahi. Lasai, berriro saiatu naiz eta orain bai, kafe hartuko dugu. Berriro, orain bai. Ai, Kerman! Ruth, hobera tabernara joan gaitezela. Ez azkeneko aldira. Ruth, forze. Kerman, ni hemen geratuko naiz. Ruth! Kafe ateratzen dan arte Subjuntiboa, beharrezten tokian erabiltzen dugu batzuetan. Tabernara joan gaitezen ordua da, eta utzi niri proba egin dezadala esaldiak traketsak dira. Horien tokian, honako hauek erabilditzakegu. Tabernara joateko ordua da, utzi niri proba egiten. Taberna itxita. Maiate zorte zerra dauzkagu. Dagoeneko 11 dira, eta hoi kristongo zer dauzkagu. Egunon, bioi. Aia, bete aurreko dun tipoak ere kafea zeukan eskuetan, eta gu txampon guzti hauekin saiatu gara. Eta alferrik. Kerman, behar bada txampona igurtzi eta... Ruth, kontu guzti horiek tontakeriak baino ez dira. Kerman, antza denez, txamponak magnetizatu egiten dira. Eta igurtze egin behar dira magnetismoa kentzeko irratiari entzunion. Oi, kontua da makina guzti hauek ez dutela ezertarako balio. Horixe. Bai hori ere... Kaixo, barkatu. Zertan ari zarete zuetio? Ara, mozolo guzti hauek kafe atera dute eta guk ezik. Zerbait egingo zioten makinari. Agian manipulatu egin dute. Edo dolarra baino ez ditu hartuko. Ez dut uste. Kontua da guzti horiek... Lanean aritu ordez, kafe makinaren aurrean egoten direla denbora pasa. Horixe, eta guzti horregatik... Gubiok lanez dituta ibiltzen gara. Egia biribila, bai jauna hori egia da. Txampon guzti hauekin, guzti horregatik, eta mozolo guzti horiek formak ez dira zuzenak. Horien tokian, txampon hauekin guztiekin, horregatik guztiagatik, eta mozolo horiek guztiek esango dugu. Ruth, neurri gogorrak hartzeko garaia da. Funtzionatuko duela, espero. Bai, saiatu. Barkatu, txiko dira zue kafea ateratzen? Naski. Nahikoa da, nazkatuta nago hauekin guztiekin. Baina nola egiten dute, nola, raio? Nola egiten duten. Kerman, lasai. Bai, ez dutzen iria aztakeriak egiten. Bestela makina txiki egingo dut. Kerman, bestela kaferik hartu ez eta gainera konponketa ordaindu beharko dugu. Arrazoi duzu, makina hauek guztiak errazondatzen dira. Hobeda bere horretan dute. Egunon, barkatu. Egunon.
Kerman, baina zer ote dute beste txamponek? Zergatik ez ditu gureak hartzen? Utzi pentsatzen. Gaur kafe makinarekin borrokan ikusi dugu Kerman. Azaldu dizuegunez, hainbatetan subjuntiboa beharrezten tokian erabiltzen dugu. Tabernara joan gaitezen ordua da, edota utzi nik egin dezadala. Esan ordez, tabernara joateko ordua da eta utzi niri egiten esan dezakegu. Bestalde, txanpon guzti hauekin, guzti honegatik eta makina guzti hauek formak ez dira egokiak. Txanpon hauekin guztiekin, honegatik guztiagatik eta makina hauek guztiak esango dugu. Hori gaur ikusitakoa, zuek ere badakizue, honekin edo harekin, baina egin.